Sexualitate edo generoaren inguruko edozein duda, galdera, arazo edo zalantza izan ezkero, argituko dizkizugu. Banaka, binaka edo kuadrillan etorri zaitezkete. Animatu! Zure gorputzaren inguruko zalantzarik baduzu, konplexiorik baduzu, etor zaitez. Antisorgaioen inguruko informazioa jasotzeko erabilgarria izan daiteke. Sexualitateaz lasaitasunez hitz egiteko. zure buruarekin ondo sentitzeko. Pornoaren inguruan hitz egiteko. Egoera matxista bat bizitzen ari bazara, Ondo pasatzeko. Bere bikotearekin arazoak dituen lagunen bat badezu, harreman toxiko batean dagoelako eta begiak iriki nahi badizkiozu. Par batzuk botatzeko. Animatu!